Eskerrik asko, Joseba. Ba, Donostiatik Iruñera, Iruñeko Txantre auzoan hiru etxegabetze izan daitezke datozen asteetan eta bizilagunek mobilizazioak egiteko erabaki hartu dute. Pasaden igandean manifestazio jendetsua egin zuten. Aitor Perez gaur gerturatu da Txantreara kasu horietako bat ezagutzeko asmotan. Casa siguiente. Gente sin casa. Txantre auzoa, ba, kalera aterazen igandean, hori da islada hemen auzoa mugimenduan dagoela, ezta etxe bizitza eskubidearen aldeko mugimendua martxan jarri duzu hemen Txantrean. Bai, urte hauetan nabaritu izan duguna, pues mantendu izan diela kasuak, eta azken aldi honetan igual haunditu indiela kasu goien kopuruak, ez? Zergatik sartu zineten pixu honetan? Ba, azkenean behar bat daukagulako gazte moduan, ez da daukagu prekarietatean bizi gara. Iruneren kasua ere ezagutu dugu, Nafarroko gobernua den pisu batean, ba, okupazioa egiten ari dira, orain dela bi urtez, hori beste arazo bat da, ez? Ez da oso logikoa, ez? Gizarteak daukan egoera larri honetan, administrazioak dauzkan etxeak utxik izatea, ez? Beste honan manifestazio bat egin zen, bueno, hainbat kasu aipatu zituzten, hoien artean zuena, nola zaudete? Epe motz batean kanporatuko gaituzte, ze alegazio bat aurkeztu genituen, eta hoien erantzuna izan da, ez dituztela onartu. Orduan, pues, oraintxe bertan, hemendik gutxira ba, kanporatuko gaituzte. Osoko gazteen artean, hausnarketa egin zenuten, da ikusi duzue, etxe bizitza falta, ba, oso arazo handia daukazuela hemen, ez? Bai, 2010ean gazte diagnostikoa burutu genuen Txantrean eta ikusi genuen arazo guztietatik aparte etxe bizitza arazo nahiko larria zela hemen Txantrean, bai, gazteetan. Emantzipazio bulegoa sortu zenuten, zer da konkretuki? Ba, emantzipazio bulegoa da gazteon emantzipatzeko beharra asetu nahi duen bulego bat. Aldarrikapen moduan sartu zineten hemen, ez? Hori da, bai. Guera baki genuen, ba hori, 7 urte zera mala utxik etxea, eta pues, ezin zela horrela egon. Orduan, ba bueno, ba bai erabaki genuen okupazioaren bidea jarraitzea. Batetik izango zen okupazioa, administrazio eta bankuen etxeena, eta beste alditik alokairu soziala. Bigarren etxe bizitzak dituzten pertsonekin negoziatzeko eta alokairu justu bat bilatzeko aukera bat. Orain dela bi urte, Txantrea, etxegabetzerik gabeko gune bezala izendatu zenuten. Guk argi geneukana zen gure auzokideak babestu behar genituela, abusoa eta egiten duten entitate horien aurka, ez? Eta hasiera-hasieratik gaude hortan eta jarraituko dugu. Gazte problematika bat izateaz aparte auzo problematika bat da, eta gu ere hemen Txantrean auzo mailan hartu nahi dugu borroka hau eta ber guztion artean lortzen dugun etxebizitza eskubidea bermatzea.